Behin fitxak eginda edo bat hartuta, bilatzen dugun bat edo bilatu dugun bat hartuta, ikusiko dugu nola txertatu fitxa hori Classroomen. Zabalduko du fitxa bat, joango naiz Josekate kontuan nago, mis fitxa zabalduko ditut, eta egin genuena aurreko azalpenean erabiliko dut. Orduan zabalduko dut fitxa hori. Eta hemen badaukat menu bat. Menu honetan interesatzen zait, batez ere añadir a Google Classroom, eta momentu batean, añadir a mis favoritos, insertar en mi web edo blog. Vale, hemen zuzen sartu aldut Classroomen, baina ez gara hortik joango. Lehen eta beti, edozein fitxarekin, egingo dugu gauza bat. Eta izango da, esteka, hemen daukago esteka personalizatu. Hemen badaukagu menu txiki bat. Azteko, hori kontuten hartuko ditugun maiuskulak, minuskulak edo tildeak eta bar, eta baita ere jarri aldugu denbora mugatua egiteko fitxa. Hemen dago importanteena. Lehen egin genuen fitxa aurreko bideoan, eta amaitzean ikasleari agertzen zitzaion goian ikusi nire puntuazioa edo bidali irakasleari. Egingo dugu zuzen bidaltzeko irakasleari. Ikasleak ikusiari izango dugu nota dena den. Orduan beti sakatuko dugu enviar respuestas al profesor. Amaitzen duenean ikasleak beti bidali erantzunak irakasleari. Horrela irakaslea jasoko du Gmail bat eta gainera hemen laigor-ziten badago buzoi bat eta hor jasoko ditu fitxa guztiak irakasleak. Nota ikusteko eta hori nola egin duen ikasleak ikusteko. Venga, utziko dugu utzik ikaslearen izena, hori automatikoki jarriko da edo bera jarriko du. Eta bai jarriko dugu, adibidez maila, jarriko dugu maila A, adibidez, eta asignatura. Jarriko dugu, euskera jarriko dugu, pizka bat aldatzeagatik gauza bat. Asignatura euskera. Eta hemen bai, enviar respuestas, bidali erantzunak nire buzoira, buzoi honetara. Vale? Eta azkenengo zutabean, hirugarrenean, agertzen da, nola hartuko ditugun notak, martarrak hartu ala ez, eta edo no mostrar, ez erakutsi. Edo, berdez jarri ondo daudenak, eta gorritz hartu daudenak, eta orain ja, hau beteta, egingo dugu añadir a Google Classroom. Zabalduko da leio bat, eta hemen aukeratuko dugu gure Classroomen gela. Nik badaukat hemen pilo bat, kasu honetan aukeratuko dut 5. maila. Eta zer izango den, hori fitxa bat denez, izango da lan bat, sortu lan bat. Venga, jarraitu, eta zabaltzen zait laneko leioa. Jarriko diot izena, ikastaro froga, hemen badago ja jarrita fitxa, eta hemen moldatuko dut nahi badut, hori, puntuazioarena eta zein gaietan sartu. Kasu honetan jarri diot euskera, jarriko dut hemen berri euskera. Sortuko dut lana, eta eginda egongo da. Ikusi aldut hemendik nire Classroom gelan, baina txiko dugu, eta joango naiz ikaslearen kontura. Hemen badago ikasle bat gela horretan dagoena, eta ikusiko dugu nola jaso duen. Kargatuko dugu berriro horria, eta gertu behar zaio hori, lan bat berri dagoela. Ikaslea joango da gelako lanera, eta hemen euskara barruan izango du ikastaro froga. Zabalduko du, tarea ikusi, eta kontuz, orain egingo du fitxa, baina abizatu beti ikaslei, ez ahaztu inoiz, gero fitxa amaitu eta gero, markatu amaitu txat edo, amaitu gisa. Joango gara fitxara, eta ikasleak beteko du fitxa. Joango da betetzen, egingo du fitxa osoa, egingo dugu zeo zer txarto. Eskua. Burua. Ez du oso ondo hartu, baina, sakatuko dugu, entzuten da.
ikasleak badauka fitxa eginda. Egingo du amaitu eta bitu. Orain agertzen zaio bere izena jartzeko. Jarriko dugu ikasle 0 bat. Ikasle 0 bat denez, ikasle 0 bat. Eta enviar. Vale, hemen agertzen zaio, bidali dela fitxa, eta berak ikusi aldu bere nota. Eta orain bai, berriro, ez ahaztu. Ikaslea bueltatu behar da, eta markatu amaitu txat. Venga, orain, bueltatzen gara. Irakaslearen kontura. Venga, joan algara Classroom gelara, baina hemen daukagunez ja, joango gara hemendik zuzen gela horretara. 5. maila gelara. Venga, euskerara joango gara, ikastaro froga dago hemen, eta hemen badaukagu bat entregatuta. Vale, entregatuta dago, baina nota ez dago jarrita, noski, automatikoki ez du egin. Baina, laibor zitera bueltatzen banaiz, eta buzoi horretara abiatzen banaiz, mi buzon de korreo, hemen baditut ja egindako fitxa guztiak. Hau da, lehen egin dudan froga bat, behitu hemen agertzen da ikaslea zela, bueno, hau, Jose Luis, eta hau da orain egin dudana. Ikasle 0 bat. Hemen badaukat nota, eta hemendik ere ikusi aldut zer egin duen atal bakoitzean eta nola bete duen fitxa osoa. Venga. Atxera bueltatuko naiz, hemen fitxa pilo bat izango dugu momentu batean, baina filtratu ahal ditugu. Ikasle 0 batenak bakarrik ikusi. Kenduko dugu filtro hau, eta 3. maila A, taldearenak direnak. Hori bakarrik, kenduko diot filtro hau ere, eta jarriko diot euskera filtroa, eta agertuko da. Momentu batean baita ere, bi filtro batera aplikatu aldira, eta horrela mugatu aldugu oso ondo ikusi nahi ditugun fitxak eta notak. Azkenengo pausoa noski izango da bueltatzea nire Classroomera eta jartzea nota. Ikasleari bueltatuko diot nota, itzuli eta eginda dana. Orduan, horrela, nahiz eta automatikoki ez egin zuzen notarena, oso ondo moldatu alditugu edo kudeatu alditugu notak eta oso errez ikusi alditugu ikasleek egin dituzten ariketak edo eman dituzten erantzunak ariketa bakotxean. Laibor zitek integratzea Classroomekin ematen digu aukera hori fitxa guztiak, hortik bertatik, Classroometik edo kudeatzeko.